Kaixo, ni Naia naiz. Ni Irene. Eta ni Saioa. Gure ipuina Bizar Beltz Pirata deitzen da. Piraton bizitza hoberena da, piraton bizitza hoberena da, eskolen gabe, lanik gabe. Bizar Beltz Pirata. Bizar Beltz Piratak egunak ematen zituen itsasotik aitzurra bilatzen. Beti bere lagun Minarekin, loro jakintxua. Oso pozik jartzen zen aitzur bat aurkitzen zunean, batez ere asko distiratzen baldin bazuen. Begiratzen bat altxor! Koroak, bitxiak, txamponak, denak niretzat dira, bai despiatzuak direla. Bizar Beltz Piratak oso diruzale zen eta desbida egiten zuen guztia nahi zuen. Horregatik egun batean pentsatu zuen, nire altxor guztiak baino desbira gehiago egiten duen gauza bat dago. Badakizu zer den? Hiru lau biriketara! Alezala baloa, balazo, gora, zera, eskuin, ezker, eskuin, gira, gora, baloa, Eguzkia, begira ze handia den. Baina zartuan dago. Nola iritzu daiteke araño? Badaki, lero jakintxoari galdetuko diot. Ziur bera lagunduko didala. Loro jauna, zu jakingo zenuke nola legatu naitezen eguzkiraino nire eltzorren guztian jartzeko? Noski baiet, oso erreza. Piraton bizitza hoberena da, piraton bizitza hoberena da, eskolen gabe, lanik gabe, sontxarku gabe, arazik gabe. Eguzkia hartzeko menditxuria ego besterik ez duzu egin behar, eta han hori gainean zuk zure araztu izatezu. Bizar Beltz Piratak ez zuen gehiago pentsatu eta. Eta menditxuri egotzen hasi zen. Tipi-tapa, hango gutxi falta da esaten zion bere buruari. Tipi-tapa, metro batzuk besterik ez. Ordu batzuk, egan ondoren tontorraino iritsi zen. Besoak ala izan zuen guztia luzatu zitu, eta... Alezala baloa, balazo, gora, zera, eskuin, ezker, eskuin, gira. Nirea zara jadanik, orain ez duzu iaz egingo. Kutxa honetan gordeko zaitut giltzapean nire altxor guztiekin batera. Baina bat-batean Bizar Beltz Pirata sorpresa handi bat hartu zuen. Dena ilunpean geratu zen. Baina zer egin dut? Eguzkia edukitzagatik denardirik gabe utzi dut. Hau ez zait batere gustatzen, tristea da eta gainera beldurra ematen dit. Berriro bere lekuan utziko dudala uste dut. Kontuz handiz eta inoki gabe eguzkia berriro bere lekuan utzi zuen eta dena lehen bezala desbida egiten zuen. Bizar Beltz Pirata pozik jarri zen eta gauza bat ulertu zuen. Benetako altxorrak egunero eguzkia zeruan bezala egiten ikusten zela. Eta hala bazan edo ez bazan, sar dadila eta ala bazan. Eta atera dadila sagazki ederreko plazan!